498 punturekin lehenbizikoa eta ondorioz aurtengo txapeldun Xavier Silveira. Egoiarane, Jon eta Gaizka, aipatu nahiko nituzke, ama izeba aita igoa erki esti ta hainbeste. Muxu haundi bat agurta ore, presondegi zein erbeste, zuei ere bai Nafar Euskaldun, zu hau ezpaita denake, bainat itxoin ordu bete, amets bat behar dut bete, baina Silveira goizero jasan dutenak zuek zarete, zuentzat beraz azken txapelau, solete eta txabete, zuentzat beraz azken txapelau, solete eta txabete.